Kaixo eta ongi etorriak zuekin izketan Gari Infernu eta hementxe gaude Skyblockseko atal berri batekin, kasu honetan amaikagarrena. Eta ja gutxi gelditzen zaigu dragoiari egurra emateko, beraz azkenengo prestaketa lanak egingo ditugu. Eta horrekin, prest egon ginetake, hementxe egin dut plataforma berezi bat, endera joateko plataforma hau. Oraindik ez daukat aktibatu da, hori gaurko atalean egingo dut. Beraz, guazen begiratzera, behar duguna, alegia. Hemendik handik esan nuke hau dena ja prest dudala. Hau ikusiko dugu, hau da, erraldo izeneko galtzetinak, luma erarketa 4, babesa 4, apurtezina 3 eta konponketa garrantzitsua. Gero, zuneo izeneko galtzak, babesa 4, apurtezina 3 eta konponketa. Hau, ere, ondo etorriko zaigu, dragoiaren aurkako borroka horretan. Hemen nobita, korputza bestekoa, babesa 4, apurtezina 3 eta konponketarekin. Eta kaskoa, Doraemon kaskoa, babesa 4, apurtezina 3 eta konponketarekin. Eta hemendikan eskutua daukat, esango nuke, hau, konponketarekin jarreta dauela, hementxe erioren espata, zorroztasuna 5ekin, apurtezina 3, zuzko alderdia 2 eta konponketa. Gero, barrenatzailea, eraginkortasuna 4, konponketa eta apurtezina 3arekin. Aizkora, zuaitz txikitzailea, doitasunezko zorrozketa 5 eta apurtezinarekin. Eta 2 arku ditut, 3 eramango ditut, bat Robin Hood izeneko hau, almena 5, apurtezina 3, zugarra eta konponketarekin. Hementxe Legolas, almena 5, apurtezina 2, kolpea 2 eta mugagabea, hau gezirik gabe gelitzen malimana izango da, eta hau pada espada ere, eramango duena, baina uste dut Robin Hood eta hau berdina direla, momentu bat, apurtezina 3, zugarra eta konponketa. Bai, orduan, hau ez, horrela, hori da, Robin Hood eta Legolas. Gero, hemendikan aurreko atalen egindako pozioa ditugu, edabeak, hementxe, sendatzeko edabeak 2, hemen indar edabeak, hau dragoiaren kontrari garenean momentu horretan aprezituko, espatarekin baten digunerako. Hemen erorketak heldoa, gezi batzuk, amaierako perla batzuk, iesteko, enderkutxa bat, hau, endeko bidea martxan jartzeko erabiliko dutugun amaierako begiak, eta egur pixka bat, espare, eta ura, endeko borrokan erabiliko duguna. Eta orduan orain egingo dudana da beste 3 pozio, gogoratzen nahi zen, nola egiten zen. Bale, hementxe daukat, garatxo abizala, ez batekin nekoa. Bale, hemen matxa jarriko dut, bat, behar dut hori, gero mamuen mintza fantasma hau, baita ere, olako bat, eta argi hartzea indarra emateko. Bale, printzipioz, uste dut horrekin, listo dagoela. Hau. Badakizue, martxan daukagula Twitch plataforman euskara hizkuntz bezala sartzeko bozketa eta informazio guztia behan utziko dizuet, baita ere bideo bat eginda daukagu, tutorial gisa nola lagundu dezakezuen, eta hori ere deskripzioan jarta izango duzue. Eta slow falling, hori da, eta argi hautsarekin, ez? Ez, argi hautsa, ez, reston, argi gorri hautsa behar dut. Aurreko atalan egin nuen, baina hori da. Hori da, eta hau egiten ari den bitartean hartuko ditut sagarrak,
Bueno, amarsagarrekin nahiko izango da. Eta dudan urre guztia, eta urrezko zagarrak egingo ditut, 7. Vale. Hau ere gordetzeko. Hau ere mentxe. Eta... Patata, urrezko hauek ere bai. Vale, nik usteet honekin pixka bat prestatuago joango garela. Ea ba. Txiki egingo dut. Txiki bat, hemen. Hemen jana badaukat jarreta. Eta... Hauek ere. Gezi pila badaukat, hau da, indarre dabea. Vale, 3 indarre dabekin nahikoa. Slow falling. Erorketa mantxoarena. Vale. Vale. Eta orduan orain. A ber. Zer gehiago beharko dut. Repasatzen ari naiz. Mentalki. A ber. Zatxoa egingo dut. Vale, ba. Hemendikan ez dut ezer behar. Mentxe. Urni granja martxan. Eta pare bat lankile berri ditut. Hementxe zetazko kolpea. Eta hilen zanpatekoa 5. Hau garrantzitsua. Eta hementxe zetazko kolpea garrantzitsua izaten da. Enter txesta eramaten dugunean. Ez puskatzeko. Hau ere gurekin eramango dut. Soinen eramango dut. Vale. Fuera. Esperitu pixka bat. Komigo gezi batzuk eta eramateko. La papam. Vale, gezi batzuk gehiago lortuta. A ber, hauek hementxe. Gana ez dut beharko. Orduan. Zerutik bidaliko dut, egan. Hau fuera, hau ere ez. Eta argi haure... Ui. Argi ez dik nahi jo. Eta bi, argi ez dut behar, entean ez da argirik behar. Eta nik uste... ez dudala ezer gehiago behar. Errepasatzen ari naiz, pixka bat dena. Orduan, ba, ea ba. Para papa... A ber, ba, ez dut hau dena behar, baina jaso egingo dut. Vale. Hau bueno, hauek esmeraldetan kantuko ditut, momentutxo batean. Ja, esmeralda asko gehiago ere ez ditudala beharko, baina tira ba. Vale, eta martxan jarriko dugu endeko portala, momentutxo batean. Bat, bi, hau, sei, azpi, sortzi, behatzi, eta orain gertatuko da magia.
espa. Zerbait gaizki egin dut. Ea ba. Vale. Horratik handan. Kaso zuloa egin gabe utzi dudalako. A ver, va. Ai. Ez dituzten. Epa. Ondo jarritu ba, ez? Vale, ba, momentu txatean begiratuko dut, zergatik izan denen, eta urrengo klipean egongo gara. Goren arte! Bueno, aurreko klipean egindako akatsa eta gero, hemen eskerrak gordetan eukan, oraindik egin gabeko zatia, eta uste dut asmatu dudala zergatik egin dudan gaizki, beraz, guazen hau egokitze eta, aber, orengoan agertzen zaidan ondo. A ber, ez dakit zergatik, baina bueno. A ber. Bat, bi, iru. Bat, bi, iru. Bat, bi, iru. Eta iru. Vale. Zango nuke, orengo honetan, akatsa leno egin dudanagatikan, orain, a ber, iru, bi bat, oh! Aupa ni, lortu dut. Oh! Beraz, orain, endera joateko, prest nago. Eta nire azkenengo hitzak izango dira Dragoiaren aurkako borroka zuzenean izango dela. Beraz, adi egon, Gamer Hautsiko Twitter kateari, han azalduko baita noiz egingo dudan zuzenekoa Dragoiaren borrokaren ikuskizun bikaina ikusteko. Besterik gabe. Vale. Hau ja prestagoela. Hementxe agurtuko naiz. Akaso nire azkenengo euski printza ikusiko dut. Dragoiaren kontrako borroka zuzenean egingo dut, eta igual nire heriotza sortuko duen borroka izango denez. Hementxe. Gari infernu izan da, dizketan zuekin, eta zuzenean egongo gara. Agur!